Ipa ikasleok, goratu dibeatze, bigarren mailan gaudela lehenengo unitatean. Soriona neurrian da ona. Bideo honetan, bosgarren puntua azalduko da, erlazio proportzionalak, banaketa proportzionalak, eta zenbaki segidak azalduko dira. Kontuz puntu honekin, izan ere, lau adierazleekin lotura izango du. Lehenengo biak, bosgarren eta zigarrena, pasadan urteko errepasoak izango dira. Bosgarrenean, erlazio proportzionalak berizten ikasiko dugu, proportzionaltasun konstantea kalkulatzen ikasiko dugu, eta baita erlazio proportzionalak grafikoki irudikatzen. Ikusten duzun moduan, hau pasan urtean ikasetago. Zigarrenean, erlazio proportzionalen adierazpen algebraikoen eta irudikapen grafikoen artean eraldaketak egiten ikasiko dugu. Ia da, hemen adierazpen algebraikoa sartzen dela, eta hori lagoren puntuan azalduta dagoela, baina pasan urtekoarekin nahikoa izango da. Zazpigarrenan gauza barri bat sartuko da, banaketa proportzionalekin erlazionatutako problemak ebazten ikasiko dugu, eta zortzigarrenean segideekin lan egingo dugu. Irudi segida bati dagokion patroi eredua lortzen ikasiko dugu, eta kasu sinpletatik abiatuz, legeak edo formulak edo gai orokorrak ondorioztatzen ikasiko ditugu. Guazen. Erlazio proportzionalak, hemen duzue pasan urtean landutakoa. Lehenengoan azalduko da erlazio proportzionalak identifikatzeko zer dan egiten duguna, bigarrenean azalduko dana izango da proportzionaltasun konstantea zelan kalkulatzen dan eta zein dan bere esanahia, eta hirugarrenean grafiko bat egiko dugu, eta grafiko hori behatuz erlazio hori proportzionala den edo ez identifikatzen ikasiko dugu. Hortaz, hemen, zer da tokatzen dana? Birpasatzea. Honek hirurak, birpasatzea. Guazen banaketa proportzionaletan. Banaketa proportzionaletan, lehen aipatu dugu moduan, problema bat izango dugu, eta banaketa proportzionalak erabiliko ditugu, edo Schwartz diagrama hau erabiliko dugu, ebasteko. Problema hori ebasteko. Problema horretan, beti edukiko dugu inbertzio bat, inbertzio hori banakako baten arabera zati batez banatuta egongo da, hau da, maila desberdinetan jarrita egongo da inbertzioa, eta gero irabaziak ere zati horren arabera banatu beharko dira. Hortaz, lehenengo eta behin, zatiak kalkulatu beharra izango dugu, eta gero zati hori irabazietan aplikatuta irabazien banakakoa. Adibidez, Patzik, Leirek eta Josek pabelloi bat erosten dute, bertan negozio bat jartzeko. Inbertzioa maila desberdinetan jartzen da, 10.000 euro jartzen daute, baina Patzik 1.000, Leirek 3.000 eta Josek 6.000 euro. Hortaz, pertsona desberdinen artean, inbertzio kantitate desberdinen jartzen da. Hortaz gero, 3.000 euro irabazten dutenean, banaketa, hasieran jarritako inbertzioaren arabera jarri behar da. Eta hori da, problemak eskatzen diguna. Patzik 1.000, Leirek 3.000 eta Josek 6.000 guztien artean 10.000 euro jartzen dute. Hortaz, lehenengo eta behin, inbertzioaren zatia kalkulatu behar dugu. Patzik, zer jarri du? 1.000, 10.000-tik. Hortaz, bere zatia izango da, 1.000 10.000-aren. Bat 10-ren, 0,1. Leirek, ordea, 3.000 10.000-aren, 3 10-ren, 0,1. Eta Josek, 6.000 jarri duenez, 6.000 10.000-aren, 6 10-ren, 0,6. Orain zer tokatzen da, zati hauek irabazietan jarrita, banakakoak kalkulatzea. Kontonatuta, 6.000 irabazi direla, eta Patziren zatia bat 10-ren edo 0,1 dela, 6.000 bider bat 10-ren edo 6.000 bider 0,1. 6.000 euro irabaziko ditu Patzik. Leiren kasuan, zatia 3 10-ren edo 0,3 zan, hortaz, 1.008 euro irabaziko ditu. Eta Josek, 3.006 euro. Hemen, Schwartz diagrama osotua izango dugu, eta hemen emaitza. Bakoitzak irabazten duen kantitatea. Bigarren adibidean, iturri batek 5 litro ur ematen ditu minutuko, eta beste batek aldiz 3 litro. Hortaz, guztira, orotara, 8 litro minutuko emaria edukiko du. Zenbat ur atera da lehen iturritik, bi iturren artean 100 litroko depositu bat bete badute. Kasunetan, orotara bukaeran 100 litro izango ditugu. Hortaz, lehenengo pauso izango da, zatiak kalkulatzea. Biak 8 litro minutuko emaria ematen dute, aiturriak 5 litro, hortaz,
A iturriaren zatia izango da 5/8. Eta bigarren iturriaren zatia 3/8. Zati hauek errespetatuz, eta kontuan hartuta 100 litro bete direla, 100 bider 5/8, 72,5 litro bete ditu A iturriak. Eta 100 bider 3/8, 37,5 litro bete ditu B iturriak. Hemen emaitza. Zenbaki segidak. Hasteko. Zertzuk dira zenbaki segidak. Hau adibidez, zenbaki segide bat. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ikusten dugun moduan, beti doa orden batean. Bat gehiago, bat gehiago, bat gehiago, bat gehiago, bat gehiago. Izan ere, ordenatuta ematen dan zenbaki multzoa segida bat izango da. Hemen ordenatuta gertzen dira, hortaz, segida. Non dago koska? Normalean, multzoaren adierazle izango dan gai orokorra kalkulatu daitekela. Gai orokorra izango da formula bat, adierazpen algebraiko bat. Eta adierazpen algebraiko horreri esker, zenbaki multzo horren edozein gai kalkulatu daiteke. Hemen adibidez, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta bar daukan segida honetan, gai orokorra kalkulatu. AN bardin NI bat. Banan doanez, NI bat izango da. Kalkulatu aldugu A53 gaia. Ondaratuta, 53 garren gaia dela, 53 gehi bat, 54. Hortaz, 54 izango da A53 garren gaia. Hemen, bi motako ariketak egiko ditugu, lehenengoan, gaiak kalkulatu behar izango ditugu, hau da, hemen, ikusten du moduan, gai orokor bat izango dugu, eta gai orokor horren A2 eta 7 gaiak kalkulatu behar izango ditugu. Eta bigarrenean, zenbaki multzoa egiko dugu, eta guk kalkulatu behar izango dugu gai orokorra. Hemen adibidez, gai orokorra ematen dute, AN bardin N ber 2 gehi 2N, eta A2 eta 7 gaiak kalkulatu behar ditugu. Hortaz, ordezkatzea baino ez da. A2, izango da, 2 ber 2 gehi 2, bider 2. 2 ber 2 lau, gehi 2 bider 2, lau. Lau gehi lau, 8. A2 gaia izango da, 8. A7 kalkulatzeko, berdin. Baina, 7rekin ordezkatuko dugu, 7 ber 2, 49, gehi 2 bider 7, 14, 49, gehi 14, 73. A7 garren gaia, 73 izango da. Honek, ariketa mota hauek normalean errazak izaten dira, hemen batzuk errazak dira, beste batzuk ez dira errazak. Hemen aprobadak egin behar dira. Bera bidez, 3, 5, 7 bederatzi badakigu binaka doala, hortaz, gure gai orokorra izango da, 2N, eta gero kontuan hartuta, lehenengoa 3 dala, 2 bider bat 2 da, 3 heltzeko bat falta da, orduan gehi bat jarri behar dugu. Gure gai orokorra izango da, AN bardin 2N gehi bat. Hemen, bosnaka doa, baina lehenengoa 7 da. Bosnaka badoa eta lehenengoa 7 bada, 2 falta da. Horgaitik izango da gai orokorra, AN bardin 5N gehi 2. Hemen kontrara. Bosnaka bajatzen da. Hortaz, gure gai orokorra -5N egiko du. Lehenengo 12 danez, izan beharko da, 17 ken 5N. Eta horrela. Bi hauek egia da, gatzagoa direla. Ez dira inorrazak.